Eta Moises Azpiazun omenezko 33. bikotien dantza txapelketa hontako lehenengo sarixa, Pasaia eta Irura Idoia. Idoia Besada eta Xabier Artola. Eurak die, aurtengo irabazliak eta jasoko dabe, udalak emondako garaikurra, txapela, zapixa eta 200 euro. Baitxa, txapeldunetako, txapela ederra. Zorion apa, lehenengo zelkatuei, txapeldunei. Eta hoi bezala, eren dantzia eskatuko dotzeu. Beste txalo bat eskainitza. Zorion apa, Xabier, Idoia, zelkatu guztiei eta danoitze, danosate txapeldun handi batzuk eta eskerra gainera man viajatzue, gaur indozuen alegin berezi horreatik proba berri horretan be. Así que, mila esker danoi eta zoriona danoi eta zuei bez errezanik ez. Eskerrik asko etortzia itxik, espero ondo pasauko zinuela eta hemen azkenian dantzia da, garaie eta irabazle eta datorren urtean be, hementxe ikus gaitzesela Moises Azpiazu goguan, dantzian inguruan. Eskerrik asko eta hurrengo urtera arte.
Thank you.